Well, why do you treat me so mean? Vale. Seigarren maila egiterari naiz eta talde gorrean nago. Nota onak ateratzen ari naiz eta oso pozik nago. Nere zaletasunak igeri egitea eta saskibaloia dira. Well, why do you treat me so mean? Bueno, gaur dugu gaztelu bat, inspektor bat, eta, bueno, dominako fitxakin, kartak, eta gauz asko. Jo, denetik dauka, eta ze, lan asko kostatu zaizu egitea? Biria ez Bale, eskerrik asko, eta gur. Primero os voy a hacer el hombre del tiempo, lo que el viento se dejó. Mortadelo vio la ventana que hacía sol, pero cuando salió Mortadelo empezó a nevar. Mortadelo se fue dentro de la casa y se puso todo, la chaqueta, el sombrero, la bufanda y las zapatillas. Al final Mortadelo salió, pero salió el sol y Mortadelo casi se achicharró y entró en casa, pero se cabreó y Mortadelo se quitó todo y se le manga corta. Empezó también a llover. De nuevo entró a casa, cogió el paraguas, salió de nuevo y casi a Mortadelo le llevó volando el viento de nuevo. Y en casa cogió un traje de metal y salió al final dijo Mortadelo, ya no hace ni sol ni llueve, ni nieve, está haciendo tormenta eléctrica. Mortadelo estuvo un rato en la puerta y un rayo le había caído en las partes bajas. Después de eso, Mortadelo se sentó y estaba negro Mortadelo. Después, Mortadelo entró en una casa como una cabra y entró Filemón. Después de eso le dijo Filemón a Mortadelo, no Mortadelo, es un experimento de bacterio. Ya he terminado. Vale, gracias Ibai, adiós. Adiós. Volare. Kaixo, Mohamed. Hau da, elkarrizketa bat telebistari buruz. A ber, egunero ikusten alduzu telebista? Bueno, gutxitan ikusten dut. Zer dutan ikusten duzu? Zortzitan. Zeintzuk dira gehien gustatzen zaizkizun programak? Antena 3, 4, Goierri. Gurasoekin hitz egiten alduzu telebistari buruz? Bale, eskerrik asko. Agur. Kaixo, Clara. Kaixo. Nolaldea gutxitan ikusten. Egunero ikusten duzu telebista? Bai, egunero. Zer horretan? Gauean noizbehinka. Zein da gustatzen zaizun programa? Total Spies. Gurasoekin ikusten duzu telebista? Bai. Bale, bukatu da, eskerrik asko, Clara. Agur. Agur. Volare. Kaixo, Goro, atxibigraziari buruz, galdera batzuk egin behar dizkizugu. Zer moduz egin dijo irratia aurten? Bueno, beti bezala gora berak izaten ditu. Hasten gea izugarrizko ilusioarekin, irailean, ikusten dituzue teknikarik, 3. mailako batez ere ilusio handikin hasten dira, eta martxan jartzen geanen, poliki-poliki ilusio hori juten da pixka bat jesten.
Gertatzen dena da izaten die lagun batzuk oso jende gutxi datorrela emititzea, eta beraiek aspertu egiten dira, orduan, gora berak izaten dira, baina urtero. Zer modu ziten dute bere lana? Nahiko ondo, batzuk nahiko ondo, hori ere ikasleen arabera izaten da. Batzuk serio hartzen dute, beste batzuk baino, eta normalean ondo, gustatzen zaie lan hau egitea. Albistegiko kazetariak arduratzen aldira albisteak ekartzen? Nik uste, beste urte batzutan baino gehiago. Aurten hasi naiz konturatuko zineten agendan ere pixka bat baloratzen zuek ekarritako albisteak, ezta? Eta serio hartu dezuela eta jende gutxigo falta dauten, izaten dira, beti batzuk ez dutela ekartzen baino. Zein dezakegu irratia hobetzeko? Irratia, alde batetik, tresnerik eta ondo manejatzea, zaintzea, oso gauza delikatu dielako, eta beste alde batetik, departamentutan egiten dien lanak badute bere lan irtera, eta nik eskatuko nizueke benetan irtera hori irratia baldin bada, etortzea gehiago, etortzen zatena baina gehiago, batez ere hirugarren zikloan. Bestela irratiaren martxa ezin da ondo eraman, egunean zehar, hori. Eta hemen, bigarren zikloko teknikarik dienak serio hartzea bere lana, eta kontak egiten zilitzea hemen, eta holako gauzak esango dizkitueke. Eta bukatzeko, gustora eramaten alduzu irratsaioa? Bai, nahi gustatzen zen. Egiten duten lan hori gustatzen zen, batzutan asarratzen nahi zaita, baina gustatzen zen. Bale, eskerrik asko eta agur. Zuei, agur. Volare, oh.